Kaixo, Joseba. Mari Carmen Iradi naiz. Hiruran, Jauregi Berri baserrian bizi naiz. Lehengo batian bildu ginen babarrunak, eta gaur sukaldatu ingotu. Ea zemozko kateratzei dan. Babarrunak onak ateratzeko, aurrena, ondo preparatu behitu zoruak eta han ondo kasoin behar dugu. Eta gero, giro honakin bildu. Eta begiran, nola ateratzen, ze kolori ateratzen zaion, bez-beltza, liso-lisua, produktu ona behar da aurrena, babarrunak ondo aterako baldin maira. Hau da, aintzinean ibiltze zana, lurrezko heltzea, eta honek ematen jo, aparteko grazi bat ematen jo. Eta gaina, antzineko iturai, eusteko, modu bada. Botako dugu babarruna, neurri bat, kilo erdi bat babarruna kabitze gorne. Orduan, litro terdi ura bihar ditu. Botako jau, batxurila eta tipula pixkat. Dena gordinik. Hona gozatu jau. Eta urteko babarruna baldin bada, ez du beratzen jarri biharrik. Babarrunak beak utxak, honekin olioa eta tipula eta batxurila, beste gabe, da ura. Gure etxean beti eozio babarruna baserriko naiz, izatez, eta babarruna nola etxe guztiten egiten gure etxean ere, bai. Eta nire amonak eakutsitako era da, hoi. Eta horrekin segitzen nik. Honi launtzeko, plato bakarra bezala oso egokila da. Asa, odolkila eta txorixua. Eta ibarreko pipartxiki batzuk bai. Oso lagungarri hona dia. Haxen tapatu, eta surtan jarri, eta dijuela, irekiten. Eta ja aurreneko irekin fuerteua egiten duen garailean, sube jetxi. Eta xobe, 3 ordu eman. Eta hau, hementxe hosikoa, gildi. Hementxe hosikoa. Gatza, ez dira gotako azken arte. Bueno, oain babarrunak eosten daude mitartian, pixkat kontatuko izuet nire historia, babarrunarekin. Bueno, babarrun elkartian urtero itxedeu konkursua, babarrunana zeinek aleobia, zeinena ondona egosten dan, eta beno, 2004 urtean, nahi aukitu zintziten, babarruniko benan txapela, eta intziten izugarrezko ilusioa. Hola, urte batzutan bagoaz aurrera, eta gero handikan urte batzuta berriro beste txapela. Aurreneko permilloa, bueno, ilusio bat berriz. Gero 2. permilloa ere bai, eta 3. ere bai, eta bat jut bastante permilloa atera da. Txapelketetan, bakoitzak bere babarrunak eman bitu. Orduan kozeineruak, eitegue, hango sukaldaritza, eta han baloratzeue, beha hiek baloratzen duen. Aurten aurkeztuko naiz. Ez dakit zenbat urtean segituko den, baina aurtengo bintzat egingo dugu, oendikan. Ireketien bukatu du. Eta reposatu ere indu pixka bat, eta oain ja platera, atarako dugu. Bueno, Joseba, hauxe da nire aurtengo babarrunaren plateraka. Hemen bilontzako ainare badoe, eta nahi bezetorri gonbidatzen zaitut. Gero arte!